Eskolara eta nora joan zinen? Arnetx Altamirera, 14 urtera arte. Eta zenbat urtegaz hasi zinen eskolara? 6 urtegaz izango zan. Eta 14 urtera arte? 14 urtera arte. Batera egoten zinen, gela baten edo... Neskak neskatara eta mutiletara. Gela biten, ez da? Bai, gela biten. Bai. Errekreoan eta olgetan urteten zenduenean, egiten zenduen alkarregaz edo zuek neskak? Ez dekotak ordo asko, nik ez topetzaten mutilekin entzen du nik, Zuek neskak zeuetara egiten zenduen, eta zetan olgaten zenduen? Sasoien, bakanikeko sasoiek eta bakizu, tabak, eta horretxe geuzek. Modak egoten ziren, ez da? Epokak, gauza batzutera edo beste batera hitzeko. Bai. Eta kasureko joan etorria eta zer egiten zenduen, oinez? Oinez, bai, ze urrien entzen da. Eta jaten etxera joaten zinen? Bai. Eta gero buelta? Buelta. Bai. Eta zeak ordudeko zu eskolakoa? Osea, que vas a sumar, restar, da horre dividir ordenanak eta quebradu eta horrek eta...